Kartzelak gizartearen aurkako delituak egiten dituzten pertsonak gizarteratzeko erakunde gisa ulertzen dira sistema demokratiko modernoetan. Horregatik ez dute mendekua edo zigorutza helburu. Helburua da etorkizunean preso arau demokratikoak errespetatuz gizarteratzea. Horretarako, Espainiako espetxe sistemak gradu ezberdinetan sailkatzen ditu presoak, euren arrisku edota portaeraren arabera. Horrela, lehenengo graduan dauden presoak sasi isolamenduan bizi dira, mota guztietako muga askorekin. Bigarren graduan egonda eta presoak bere zigorraren zati bat bete ondoren, egun batzuetan kalera irteteko baimenak eska ditzake. Hirugarren graduan egonda, presoak baldintzapeko askatasuna lor dezake, espetxera lo egitera bakarri joanez eta asteburuak erabat libre igaroz. Amaia Hizko abokatuak gogorarazi du duela gutxira arte euskal preso politikoek baldintzarik txarrenetan bete dutela euren zigor osoa. Euskal preso guztiak urte luzeetan eta sakabanaketak iraundu duen bitartean beti zehelkatuta egon dira lehenengo graduan eta zigor osoa egin dute lehenengo graduan eta atera direnean lehenengo graduan, askatasunean atera direnean lehenengo graduan zeuden oraindik. Hala ere, azken urteotan espetxetako egoera aldatuz joan da, eta euskal preso politikoen kolektiboa bera graduen progresioa eskatzen hasi da, espetxe onurak eskuratuz. Egia esan, graduen politika hau eta batez ere hirugarren graduan egoteko aukera nahiko berria da euskal presoentzat. Garai batean euskal presoen kolektiboak ez zulako onartzen politika penitenziarioa edo ez zulako onartzen graduen politika, ezta? Baina momentu batetik aurrera ikusita ze zailtasunak dauden beste modu batez akordatzeko behen etxera bueltatzeko modua edo formula erabakitzen dute bereiek profitatuko dutela bide penitenziario hori da politika penitenziarioa graduen politika hori ahalik eta azkarren beren etxerako buelta gauzatzeko, ez? Eta horretarako egin behar da transitatu gradu horietatik, ezta? Lehenengo gradutik bigarren gradura eta batez ere bigarren gradutik hirugarren gradura gero baldintzapeko askatasunera atera ahal izateko, ezinbestekoa delako hirugarren graduan egotea baldintzapeko askatasunera ateratzeko eta baldintzapeko askatasune hori eskuratuta etxera bueltatzeko, ez? Auzitegi Nazionalak eta hainbat espetxetako zuzendaritzek baldintzatu dute euskal preso politikoen kolektiboaren erabakia. Zenbait espetxetatik, adibidez Iruñako espetxea izan da horren kontra aritu den, oso gogor aritu den espetxe bat, eta zantza epaiketa Auzitegi Nazionalea eta Auzitegi Nazionaleko fiskaltza ere oztopoz bete dute, fiskaltzak ere oztopoz bete dute bide hori. Nola, esan bezala exigituz legeak ezartzen ez dituen zenbait bete beharra eta gehituz beste bete behar batzuk edo besterik gabe naiz eta baldintza objektibo guztiak bete presoak hirugarren graduan egoteko eta baldintzapeko askatasunera pasatzeko exigitzen zenbait bete behar subjektiboak edo aipatzen zigorrak oso larriak direla edo bere momentuan antolakunde armatu baten kide izan zirela edo egiten dutenean posizionamendu kritiko bat egindako delitoaz, egindako egitateaz eta errespetua eta erreparazioa eskainiz biktimei esan ez hori ez dela adibidez hori interesatua dela eta ez dela benetazkoa. Olako interpretazio oso subjektiboak egiten interesatzen zaien momentu edo kasuetan atzera botatzeko hirugarren gradura zailkatua izan ahal izatea presoa eta esan bezala horrekin oztopatzeko etxera bueltatze bide hori. Euskal preso politikoak aspalditik hasi dira hirugarren graduko espetxe onurez gozatzen.
Errealitate berri horrek ekarri du horietako askok espetxetik egunero ateratzen hasi izana, edo baldintzapeko askatasunean egotea. Hirugarren graduaren modalidade batzuk daude, baino sasi askatasuna esaten zaio, eta modalidade guztiek daukate, amankomunian daukatena da, presoa egunean zehar espetxetik kanpo dagoela, lanean edo zentro batean edo pixu batean edo dena delakoa, eta bakarrik gauetan lo egiten du espetxean edo ohikoago dena espetxean ondoan dauden CIS zentro hoietan dira. Eraikin berezi batzuk, non bakarrik egoten dien hirugarren graduan dauden preso hoiek. Eta zigorraren hiru laurdenak edo bierenak betetzen dianan, baldintzapeko askatasunera pasa daitezke. Eta baldintzapeko askatasunean badaude kontrol batzuekin, baino eta bete behar batzuekin, baino askatasunean egongo balira bezala. Naiz eta azken urte hauetan dozenaka eta dozenaka izan diren hirugarren graduaren bidez baldintzapeko askatasuna lortu duten preso politikoak, oraindik asko dira asteburuko baimenik ere lortu ez dutenak. Auzitegi Nazionaleko fiskalak eta epaileak arduratu dira horretaz, espetxe legea modu okerrenean interpretatuz. Amaia Izkok uste du herritarren presioarekin bakarrik lortuko dela egoera askatzea. Euskal presoen kasuan lege penitenziarioa ez dela bakarrik, lege penitenziarioan alor honetan ez dela bakarrik legean ezarpen hutsa, ez da lege hori nola interpretatzen, ze borontatea dagoen lege hori interpretatzeko, ze interpretazioak egiten diren. Horregatik oso garrantzitsua da jarraitzea bultzatzen etxeratzeko presoak, euskal presoak etxeratzeko bide hori albideratzen duen interpretazio, lege interpretazio bat bultzatzen jarraitzea eta aldarrikatzen jarraitzea mendeku urteetan ezarri den mendeku interpretazio hori, mendeku terminoetan eman den interpretazio horrek ez daukala jada tokirik momentu honetan, eta ez dela zerbait edo gizarteak onartzen ez duen zerbait badela, ez? Eta benetan beste termino aurrera egitearen terminotan interpretatu egin behar dela legea eta oztopoak ez jarri etxeratzeko bide horretan. Kaixo lagun, herri mugimenduaren ahotsa gorenera eramateko egin zaitez bazkide.